Ekainaren 28a borroka eguna izaten jarraitzen du. Eta horregatik, aurten ere, antolakuntzara eta borroka kolektibora dei egiten dugu. Gogoratu nahi dugu gu geu garela harrotasuna. Hau da, harrotasunaren manifa guk antolatutako manifestazioa dela. Hamarkadetan zehar ikusi izan denez. Ez da EAJaren txiringito batek antolatutako eta ertzaintzak babestutako karroza desfilea. Transmaribiboyo, antolakuntza. Transmaribiboyo. Bestalde, salatzen dugu udaletxeak eta BBKak gaur arratsaldean manifestazioa egiten den egun eta orduan BBK-arria makroekitaldia ospatzea erabaki dutela. Manifestazioa goizean egitera behartuz. Transfobia gure kaleetan mehatxu den bitartean, transresistentzia lehen lerroan izango gara. Gure gorputzen merkantilizazioa, bazterkeria, hiriaren turistifikazioa eta instituzio LGTBI-fobo, polizial eta rasisten pinkuasinga mehatxu diren bitartean lehen lerroan izango gara. Faxismoaren aurrean, kolonialismoaren aurrean, transfobiaren aurrean, ekainaren 28an dena dugu aldarrikatzeko.